bueno, hasierako aurreikuspena zen martxoa 2008an hasiko ginen aurreikusten maiatzen, pasatu kontu maiatzen dela. Proiektu orkestu zanik, osku zenepik, izan mortu baina urte guztien zalatu maure adek ez daia eta adek ez dara zaila obrak ez dara maitxu. Ez dakia hono xe maitxuko izen, lehenengoko emergentziako obra, eta ez daten dabe emergentziako obra bat komabiko segukira hil bat dutakun barru esalutua zela, baina kontu nartu duten 0,5 kaleat abinu zenela eta eskaren duk kontu bi, dela, bi horrek nahi dago esan, mendixai pixukentzia zaparte pagarratean gora la, ondo entzitxean gora la deko aldetik eta mendiko urak bidera zabar gori zela. Hori ez da batuko, obra gandara gemaitxu arte, horre nahi dago esan, ez de 8 milioi gortzen zela, handik da. Urte guzti darua ikudalea izakak eta kireka, eta azkanengoko hiletapikun rabiz gorauako erakundita geuzuten ikusten dagoelako ez dagoela bestelanik isoren hortuko, alan dabe esperoro, zio zerrortzi, baina bai, balai, jarraritziai, eta dituta zinioia irudei eskatzetzau, honei okrionei amaieri emoteko nautzi. Guri, jentik, kriston babesa emotezku, eta pentsatzen dago horrean gure zela. Baina erakundik guaz aztertu emariz, nahi dago esan hori meni soion kondo ez talak ditzuko, eta bilurra ez dutxeko zela, eta hoxe, ez genuke nahi, lehen benda ikusiztu handizia zuten egin dutxe. Pentsatzen gendu norte bete eta gero, ba, baina gure biharragak amaitxutean mozarela, baina berri gorrin, danok etxean arte eta danok zorri bizi arte, ekin emirotzen.